Athletic Kluba inguratzen gaituen gizartearekin eta sufrimenduarekin konprometitutako talde bat gara. Athletic Klubak danak Valentzian eragindako hondamendiari aurre egiteko elkartasuna hasierako momentutik adierazi zuen, gure laguntza zuzena eskainiz. Orain, normaltasuna berreskuratzeko ahalegin horretan ere, beraiekin egon nahi dugu. Harrobia, oinarrizko futbola, guretzako horren garrantzitsuak diren zutabeak gizartearen ongizatearen parte dira. Eta horregatik, danak modu bortitzean kaltetutako 11 futbol talde ez profesionalen berreskurapena sustatu nahi dugu. Kirol kluba garen aldetik, ekipamenduak eta kirol materialaren 110.000 euroko dohaitza egingo dugu. Eta gainera, atletik zale gisa oinarrizko talde horien amix bihurtzera animatu nahi zaituztegu. Orain, lokatza baino ez dagoen lekuetan, bizitza aurrera egin eta baloia berriro erabiltzeko aukera izan dezaten. Kirol balioen bitartez aurrera egiteko beharrezkoa den indarra eta energia berpiztuz. Estem amb vosaltres!